Egunon, egunon guztiei eta ongi etorriak benetan saio honetara. Zera, lehenik eta behin aurkeztuko ditute mailan gaudenak. Nere eskubian hemen daukagu Usurbilgo alkatea, Agustin Solaberrieta, non? Eta ezkerrean Aritz Azurmen. Bale. Bai, orain hobetu. Oso ondo. Bueno, ongi etorriak, bigarren aldiz. Eta esaten nahi nintzen, mailan gaudela Agustin Solaberrieta, bertako Usurbileko alkatea, eta ezkerrean Aritz Azurmendi jakineko kidea eta jakineko ordezkari bezala saio honetan. Eta ni neu Aitor Bengoetxea UEUko zuzendaria. Bueno, hasiko naitzitz gutxi batzukin pixka bate gaurko saio hau kokatzeko. Eta Usurbileko udala jakin eta UEUren artean, elkarren artean antolatutako hau kokatzen da kartelan ikus daiteken moduan 53. udako ikastaroen testu inguruan. Orduan, ipatu edo azpimarratu ibilbide luze baten ondoren heldu garela ona. 53 edizio, inoiz ere kale egin gabe, ez pandemiarik eta ez bestelakorik, 53 urteetan zehar, eta denbora asko da, garaiak aldatu dira dexente ere, orduan saiatu gera beti egokitzen eta gure eskaintza doitzen garaira. Zan nahi dut, hasiera batean eskaintzen genitun hitzaldi irekiak, beste faseatuko genuen kontrako ora jo genuela gai espezialistentzat ziren gaia joratu genituen, gero baita ere garai batean Iruñan aritzen ginen udan Larraonan barnetegi moduan, eta pixka bate geldiune bat egin genuen 50 urte bete genituenean, duela 3 urte beraz, eta arrezkeroztik planteatzen ditugu udako ikastaro hauek hausnarketa eta gogoeta gune bezala. Hausnarketa eta gogoeta gune, bat etorrita gure izaerarekin UEUk amesten, eta ez bakarik amesten eta praktikatzen duen eredu unibertsitario akademikoa, bada gure ezaugarri jarraituta Euskalduna, nazionala eta herritarra, ezta? Eta herritar horri helduta, bain zuzen ere ikastaro hau beste guztiak bezala kokatzen da testuinguru horretan nahi diogu eskaini Euskal Herriari gai desberdinen inguruko gogoeta eta hausnarketarako gune bat, gune akademiko bat, eta aldi berean deitu dezakeguna euskaraen arnasgune eta honekin batera arnasgune akademiko ere. Orduan, testuinguru horretan, gaurko gaiarekin asmatu izana nabarmena da, ikusita zeuden izen emateak egon direla gaindituz zegoen kopurua, horrek erakusten du arrakastarekin batera noski gaiak pizten duen interesa. Azpimarratu baita ere, gaien interesa kooperatibismo bat komunitatari begira ez da hemen gaudenontzat inolako berria jakina da, bai komunitate sena deitu genezakena eta bai mugimendu kooperatiboa oso errotuta daudela Euskal Herrian, kontua da gaur egun zer, eta saio hau esan bezala antolatuta dago elkarlanean, horregatik gaude hemen 3 pertsona hauek mailan Usurbilgo udala jakin eta UEUren artean, nik UEUren izenean esango nuke guretzat oso naturala dela lana elkarlanean, auzolanean egitea, oso naturala da, eta saiatzen gera praktikatzen Afrikarra omen den atxotitz hori bakarrik azkarrago goazela, baina elkarrekin urrunago heltzen garela, hoixe saiatzen gera egiten, eta gaurkoa horren adibidea da.
eta oso pozik gaude, guretzat oso erosoa, naturala eta atsegina da elkarlanean aritzea, eta kasu honetan oso gustora gaude herri honetan, Usurbilen eta Jakinekin elkarlanean. Ez dago hemen, han egongo da, baina gure komunikazio arduraduna Idoia Torregarai ere oso pozik dago Usurbilen gaudelako. Ez zuen ezagutzen eta esan dit ezagutu nahi zuela herria. Orduan, bukatzeko ueun garatu dugu berdintasun plana, eta berdintasun planaren barruan ekimen bat dugu berria, eta da eraso matxista kudeatzeko protokoloa. Orduan, da lehenengo aldia protokolori aplikatuko dugu udako ikastaro guztietan, eta ideia nagusia oso sinplea da, nahi dugu ikastaro guztiak izatea gune aske eta zainduak, eta protokolori dagoeneko martxan dago. Orduan, esan, norbaiteke eraso baten berri eman nahiko balu, irekita ditula bide desberdinak, jo dezake mahaira, pin urdina duten gure lankideen gana, baita ere daukagu kartelean QR-a protokoloaren bertsio laburra konsultatzeko, eta zuzenean egin beharrean norbaiteke nahi badu berri eman email bitartez, horretarako ere daukagu email bat prestatuta eraso matxistak abildua ueu.eus. Bueno, agurtzan eskola berri eta Usurbil alkateari hitza emango diot, benetan eskertuta deni hurbildu izana, oparoa izan dadila saioa, planteatzen dugun bezala, gogoeta eta hausnarketa gune bezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aitor, eta egunon, eta ezer baino lehen, ongi etorriak aurtengo jakin jardunalditara. Aitorrek aipatu duen bezala, ibilbide luzea du dagoeneko UEU jakin eta Usurbilgo udalaren arteko elkarlanak, eta aurreko urtetako esperientzia bikainen ildotik, aurten ere ilusioz heldu diogu aurtengo jakin jardunaldiei, eta urtero egiten dut, eta aurten ere egingo dut, abagune hau benetan ere aprobetxatu nahi dut, eskerrak emateko UEU-ri eta jakini. Izan ere, Aitorrek esan duen bezala, oso erosoa da elkarlan honetan aritzea, oso erraza da elkarlan honetan aritzea, eta batez ere oso gustagarria, eta nik urtero asko ikasten dut, eta beraz, mi esker, benetan elkarlan emankor eta aberatsa delako, ez? Eta esan beharrik ez dago, guretzat, Usurbilgo udalarentzat, luxu bat dela, bi egunez bada ere, herri unibertsitate baten topagune izatea gure herria. Izan ere, gisa honetako topaketak beharrezkoak ditugu, elkarrekin pentsatzen jartzen gaituztelako, eta herrigintzan, udalgintzan, eta herri eraikuntzan ari garen eragileok, uste dut, behar ditugula lakoak, gure eguneroko erritmo zoro hortan geratu, denbora hartu, patxadaz aritu, pentsatzen aritu, eta batez ere elkarrekin aritzeko aukera ematen digulako jardunaldi honek. Ezagutzaren, jakinminaren eta kulturaren topaleku izan nahi zuen Usurbilek, eta horretarako eskaini genuen gure plaza, eskaini genuen gure herria, eta esango nuke, Usurbilgo hitzordu honek lortu duela edo hartu duela lekutxo bat euskal kulturaren agendan, eta jarri dugula orratz txiki bat herri kulturaren mapan, ez? Eta esango nuke, gaurko argazkia badela horren adierazle, badela horren erakusgarri izan ere, Aitorrek esan duen bezala, ere oso pozik gaude ikusita aurtengo jardunaldiek izan duten harrerarekin, eta ere ikusita zenbat lagun hurbildu zareten, etorri zareten Euskal Herriko bazter ezberdinetatik. Eta beraz, nahiko genuke nola ez, zuek ere Usurbilen eroso sentitzea eta gustora sentitzea, azken batean nahiko genukelako gure herria zuen etxe ere izatea. Bi eguneko jarduna dugu aurretik, gela zoragarri honetan, Hartzabalen, uste bero pasako deula, baina seguru gaude patxada,
sosegua, batez ere lagun giro lasaia, berriketa eta solatsaldi atseginak izango ditugula gure artean. Izan ere, mamia ez da faltako, aurtengoan ere, mamitsu eta emankor datozelako jardunaldiok, goiburuak berak eta egitarauak berak ere iradokitzen digutenez. Kooperatibismo eraldatzaileaz jardungo dugu, ekonomia soziala eta proiektu publiko komunitario kooperatiboak ardatz harturik. Askotan esaten da garai konplexuak eta aldakorrak bizi ditugula, eta nahiko onartua dola esango nuke, erroka konplexu horiei erantzuteko dagoeneko ez digutela balio iraganeko errezetek, eta administrazioak ezinbestekoa duela bestelako eragile pribatu zein komunitarioekin lankidetzan aritzea. Eta zentzu horretan, esango nuke azken aldi honetan, loratzen ari dela gizarte erronka berri hauei erantzuteko asmoz, narratiba berrietan oinarritutako elkarlan publiko komunitarioan ondutako proiektuak, eta horiei bide emateko asmoz, horiei bide emateko xedez, zoru eta elkarlan marko berriak ari direla sortzen han hemenka. Usurbildik, arretaz begiratzen diegu eredu hoiei, guretzat ere proiektu inspiratzaileak direlako, eta guk ere egiteko modu berri horietan sakondu nahiko dugulako martxan ditugun proiektu ezberdinetan, ez? Esate baterako, jardunaldi hauetan aukera izango dugu, Agina auzoan tokiko garapena sustatzeko helburuz lantzen ari garen proiektu kolaboratiboa ezagutzeko. Beraz, gu ere ikastera gatoz, Euskal Herriaren luze zabalean martxan dauden proiektu kolaboratibo ezberdinak ezagutzera gatoz, eta albada, sare bat osatzera, elkarrengandik ikasiz, eta Aitorrek aipatu duen atxotitza ardatza harturiz, elkarra harturik segurazki bidea errazagoa izango dela denontzako. Beraz, bada mamia, bada zer hausnartua, bada zer hitzegina, eta esandakoa gogoz nator, eta gozatu zuek ere guk bezain beste, beraz, ongi etorriak Usurbilera. Bueno, oso ondo. Neri tokatzen zait, jakinen izenean hitz egitea, eta hasiko naiz eskerrak ematen eta elkarlana gora aipatzen, ez bakarrik gaizki geratuko ginatekelako, aipatuko ez bagenu. Benetan, siniste dugu elkarlan honetan, bai Usurbilgo udalakin eta bai UEurekin urte luzetako elkarlana daolako, eta beti erresa eta emankorra izan dalako. 11. jakin jardunaldia da hau, Usurbilen jarri ginenetik 9. Beraz, hurrengo urtean urte borobila izango dugu. Seguru aurtengoa bezain mamitsua etorriko dela. Elkarlana aipatu dut, ohiko lankideekin, esango dugu, eskerrak UEu eta Usurbili, eskerrak berriari ere streamingagatik, eta aurten justu elkarlan hori zabaldu dugu beste bi elkartetara, bai gaiagatik eta baita hurbiltasunagatik ere olatuko eta UEzi aritu direlako, UEzi lanki aritu direlako jardunaldi honen antolakuntzan. Orduan hoiei ere esker bana, bereziki Binat eta Arianeri, eta baita Mikel eta Leireri ere gero egunean zehar gaur eta bihar laguntzen arituko direlako maien dinamizazioan eta bat. Gaira sartuz edo kokapen txiki bat emanez, saiatuko naiz azkarra izaten, baina mamia aurkeztu nahi dugu. Kooperatibismo bat komunitateari begira lurraldetako beharrai erantzuteko ereduak zabaltzen jarri genion izenburua ikastaro jardunaldi honi, eta egia esan berez kooperatibismoa ez da berria ez Euskal Herrian, ez jakinen, ez da jardunaldi hauetan ere, ze 9 jardunaldi hauetan zehar edozein gai jorratzen genuela ere, ia beti ateratzen zen esperientzia kooperatibo bat, izan energia komunitateetan, izan zaintza ekosistemari begira, kultura zaritu garenean ere atera dira hainbat eredu, krisi ekosozialaz. Esan nahi duguna da, eredu kooperatiboa badela
jakinen han hemen atera den eredua, eta gaur plaza eman nahi izan badiogu, haren potentziala zohartuta geundelako del. Ez jakin jardunaldietan bakarrik, gure aldizkari eta liburuetan ere badago arrastoa, eta bueno, ikuste badituzue jakin aldizkariak, hamarkadarago dago kooperatibismoari buruzko artikuloren bat, edo aipu mamitsuren bat, eta, gero bitxikeri bezala, baina jarriko ditu kanpoan 1972ko monografiko bat, jakinek atera zuena kooperatibismoaz, ikusteko, 50 justu 53 urte, UEUko jardunaldiak eta hasi ziren urte berekoa da. Beraz, irismen luzeko gaia izan dela eta aldaketei egokitzeko moduko eredua sortu dela kooperatibismo eraldatzaile honen zentzuan. Hori izan da, zer dakarkigun berria jardunaldi honetan, antolakuntzan hasi ginenean, nabaritzen genuen azken urtetan bizi berritzen ari dela enpresa antolamendutik harago kooperatibismoa errealitatea eraldatzeko mugimendu gisa aldarrikatzen duen diskurtsoa. Eredu kooperatiboa baliatu nahi duena, lan harremanak, harreman sozialak eta ekonomikoak merkantilizaziotik harago antolatzeko. Eta hori da, egin nahi genuen galdera beraz. Zer eskaini dezakeen kooperatibismoak gaur egungo Euskal Herrian gizarte harremanak merkantilizaziotik harago egituratzeko bidean. Ze ekarpen auzoetako, herrietako, lurraldeetako ekonomiak herritarrei beharrei erantzuteko moduan antolatzerako. Esan dut, zentzu horretan gero eta gehiago direla eredu publiko kooperatiboa entxeatzen ari diren proiektu eraldatzaileak, batzuk jaso ditugula azken urte hauetan, herri kooperatibak, energia komunitateak, zaintza ekosistemak, elikadura burujabetza bultzatzen dutenak, baina gero eta gehiago entzute horrek berarekin dakar kontzeptua lausotzeko arriskua ere. Kontzeptua lausotzeko arriskua adibidez, ezer esan nahi ez izateraino zabalduta kolaborazio publiko komunitario izendapen hori. Edo, herri ekimenetik eta gizarte mugimenduetatik datozen proiektuak eta irabazien bila sortutakoak pribatuaren zaku berberean sartzeko arriskua ere. Horiek dira aipatu daitezkeen bi, badaude arrisku erronka desberdinak gaurko eta biharko saioetan aletuz joango garen. Orduan, gogoeta horiekin, betiko galdera berriak planteatzen genituen. Zeintzuk diren auzi publikoak eta zeintzuk pribatuak, eta hoien aurrean ze erantzun eman behar duten edo eman dezaketen herri ekimenetako proiektuek edo instituzio publikoek. Nola ulertu behar diren arlo eta interes publikoak eta pribatuak, bai politikoki, baina baita maila juridiko administratibo teknikoan ere, korapilo dexente sortzen direlako ulerkera horiekin, eta Euskal Herria 3 esparru administratibotan banatuta egoteak abantailarik balu, horietako bat da zailtasun eta korapilo tekniko horiek erlatiboak direla ohartzen laguntzen digutela. Hegoaldean ezinezkoa dirudiena iparraldean posible delako, beste aldera, hegoaldearen alde batean posible dena bestean oso zail ikusten delako. Hor badaude teknikoak izendatu ditugun, baina berez politikoak eta batzutan frenu handiak izan daitezkeen zailtasun batzuk eta hoiei ere heldu nahi diegu. Hortaz, jardunaldiak kooperatibismo eraldatzaileaz eta egitasmo publiko komunitario kooperatiboez gogoeta egin nahi du, halaren pentsamendu oinarriez, nola Euskal Herriko zenbait praktikak eskaintzen dituzten eredu eta irakaspenez. Horretarako izango ditugu hitzaldiak, gaur goizean zehar, mahai inguruak ere bai, eta Euskal Herriko hainbat eremu eta arlotako esperientzia kooperatiboen aurkezpenak ere. Horrekin batera, jardunaldiaren helburuetako bat bada jendea elkartu eta elkarrengandik ikasteko aukera izatea ere, eta hor jarri dugu biharko esperientzia truke azokaren esperientzia, ze antolakuntza esperientzia izan da, eta, nik uste emankorra izango dela, 15 kooperatiba desberdin batu, elkarrekin gauza komentatu, eta elkarrengandik ikasteko aukera hori
eman ahal izatea. Hori biharkoaren aurrerapena, gaurko egitarauaz ohar batzuk. Naiz joango bana azaltzen, etorriala kontatuko dugulako zeri buruz hitz egingo duten hizlariek, baina, badakizue, goizean zehar hitzaldiak izango ditugu, eta bakoitzaren amaieran tartetxo bat utziko dugu galderetarako, beraz, animatzen zaituztegu galderak egitera eta parte hartzera. Inor lotxatirik egongo balitz, gero kaferako tartea ere egongo da hizketan jarraitzeko, lehenengo bi hitzaldien ostean, eta kafe tartea hemen beran izango da Artzabaleko terraza. Bazkaltzeko izena eman duzuenok ere, terraza horretan bertan bazkalduko dugu, eguerdian, eta arratsaldean izango genuke mahai inguru bat, aipatutako korapilo tekniko administratibo hiei buruzkoa, eta gero saio parte hartzaile bat, non berriro ere emango zaizuen aukera, zuen esperientziatik, zuen impresioetatik, zuen arrastua uzteko, zuen kezka partekatzeko, eta partekatu bakarrik ez, jasotzeko modua ere eskainiko dugu, gero asmoa daukagulako, hor bildutako ekarpenekin, jakin aldizkarian, atal berezi bat egiteko.